Bueltan da Berria FM podcast feminista. Berria FM. Berria FM, berria. Oine segitzeko, zapata berria ditu podcastak. Gelitzeko etorri ginela esan genuen eta bai Berria FM segituko du. Bi gidari izango ditu beraz podcastak. Uxu Errei eta Ane Eslada. Batu gurera betaurreko moreak graduatzeko. Eta aktualitateari punta ateratzeko. Martxoaren 8tik aurrera. Berria.eusen eta plataformetan entzungai.